Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Apa, kaixo. Kaixo. Apa, Buri, zer moduz? Primeran, eta zuek? Ja, Ondo, baitxa gogotsu hemen zurekin solasaldi bat edukitzeko. Ni be. Bueno, gaur etorri da Bori gurekin hemen podcast, eta ba, pozten naiz. Ni be. Ai, Ba, bueno, zein da Bori, a ber, zein da? Nor naiz. Hori da. Ba, kaixo guztioi, ni Bori naiz, aktivista antirrazista. 22 urte ditut eta bilbotarra naiz. Duela ja, 3 urte edo hasi nintzela, ba, arrazakeria borrokatzen. Ba, giro, bai giro, sozialki, bai sozialki eta bai, ba, tailerrak ematen eta, ba, solasaldietan parte hartzen eta horrelako gauzekin. Eta, ba, hemen egotea superpozik eta gogoratuta nago. Oso ondo, ba, gu bai, bueno, orain dela ba, hilabete batzuk, batera hartu ginen parte Bizipozako jardunaldietan, arrazakeriaz aritu ginen egun hartan, eta gaur be bai gai horri eutsiko diogu. Eta, bueno, gogoratzen naizela hasteko ero pixkate apurtzeko, ez, ba, bertaratutako pertsonei galdetu geniela, ez? Zer da arrazakeria? Zuk zela definituko zenuke? Eta gero be ze gabezi ikusten duzu, ero pertsona txuriei ze ahazten zaigu arrazakeriaz hitz egiten dugunean berba. A ber, zer da arrazakeria? Ba, nire ustez guztiz dakigu, guztiok gutxi gora behera dakigu zer den arrazakeria. Ba, pertsona bat baztertzea, ba, bere azalaren koloreagatik eta txuritasuna, hori da, eraklai txuritasuna, ba, da, guztion gainetik dagoela, ba, pentsatzea. Baina eske gertatzen dena da arrazakeria ez dela bakarrik, ba, pertsona, ba, biolentzia. Arrazakeriari buruz egiteko, lehenik eta behin pertsona txuriei buruz egin behar dugu. Eta hori zen faltatu zitzaiguna, ba, bizipozako jardunaldietan. Azkenean, pertsona txurien papera, osea, zein papera jokatu duten, arrazakerian eta supremazismo txurian eta kolonialismoan, pues azkenean, arrazakeriari buruz egiteko pertsona txuriei buruz egin behar da, beti. Ze eske, gitxe, a ber, txarto esan da beraien errua da. Egia esan da beraien errua da, beraz, ba, hori buruz egin behar dugu. Ta, arrazakeria zer den definitzen, ba, osea, nahiz eta, ba, privilegio txuria eta horrelako gauzak, baina eske ez da bakarrik biolentzia eta bazterkeria. Batez ere, osea, arrazakeria sistemikoa da eta sistemikoa eta sistematikoa da Beraz, ez da hain erraza zer den arrazakeria, definitzen. Beraz, arrazakeria pila bat gauza izan ditzateke. Dago. Bai, hori da, ez? Askotan pertsona txuriek ero definitzen dutenean ero, bueno, burura etortzen zaien kontzeptua da, ba hori, biolentzia, ero diskriminazio, oso bortitzak, ez? Baina azkenean ez gara konturatzen arrazakeri hori esparru askotan dagoela, ez? Hezkuntzan, lan munduan, egunerokotasunean orokorrean, ez? Etxe bat alokatu nahi baduzu, arrazakeria ere aurkatu behar duzu, pila bat lekutan, eta pila bat arlotan bizitzen duzu arrazakeria eta batzutan geratzen zara en plan, ez dakit zergatik, baina zeo zer sentitzen dut, zeo zer sentitzen dut, ez naiz oso ondo sentitzen arrazakeria. Arrazakeria, batzutan geratzen zara pixka bat con sensación como, jolín, zer da hau? Nire arrazagatik emakumea naizelako, eske ja ez dakizu, ja ez dakizu. Igual bi gauzengatik, ez? Igual bi gauzengatik. Orduan, ni kasu horretan nik esaten duena da, gehienetan arrazakeria dela. Osea, arrazakeria dela pentsatzen baduzu, gehienetan arrazakeria da, nahita ez. Bai, hori, Euskal Herria arrazkeria daukala izango zeunela. Ba, zoritxarrez bai. Zoritxarrez bai, Euskal Herria ez da salbuespena, nik euskalduna bezala, badakit pentsatzen dugula, ba, Euskal Herria dela, ba, gure pequeño oasis, baina azkenean, Euskal Herria ez da salbuespena. Ta, Euskal Herrian hainbat egoera arrazista bizi izan ditut, hainbat egoera arrazista ikusi ditut, eta egia esan da Euskal Herria, pues, mundu osoa bezala ere,. Pues arrazista da. Jo, justo pasaden astean edo ikusi nuen pintada batzuk San Franen, San Francisco azkenean Bilbon da, ba, pertsona migratu asko ba, batzen diren leku bat, osea, eta azkenean pertsona arrazalizatu asko daude hor, arabiarrak, afrikarrak, latinoak, denetarik, eta agertu zen pintada superhandiak, zena, moros y negros fuera ya. Ta hori zen. San Franen. Ta, osea, nire ustez osea, hori da, ez dakit, osea, porque es que justo, justo auzo hori, auzo arrazializatua da Bilbon. Dugun auzo arrazializatu bakarra. Eta nire ustez apropos egin dute justo hor pintada egitea, baina beno, no sé, Bai, pena bat da. Baina hori azkenean da, ba, esaten dan bezala, ez, gazteleraz, la punta del iceberg, ez? Bai, Osea, ikusten diran gauzak, ez? Bai. Baina gero adibidez, ba, zuk zer esango zenuke, zu, eskola baten, hasi za, beste gainera uste dut testu inguru txuri baten, ez? Adibidez, ikastetxeetan be bai ikusten da, ez? Igual ez hain evidentea den arrazakeri hori be bai bizi izan duzu, ez? Igual zuzena eta gainera beste zeharkako arrazakeri hori, ez? Bai, pila bat. Ez azkenean, eskolako pertsona beltz bakarra, ez que ez ja pertsona beltz, pertsona arrazializatu bakarra zarenean, pertsona ezberdin bakarra zara, eta ezberdina izatean, zu zara el foco. Ta, irakasleak niri etortzera, en plan, ah, txokolatea zara, tal, jolin, eta hori azkenean, eta adibidez, ni emakume beltza izan da, guretzat gure ilea super garrantzitsua da, eta kriston karga kulturala du, ta ni, ba, neska beltz, guztiak bezala, hilabetero, ilea aldatzen du, trentza ezberdinak egiten ditu, jo, ja ez rastak ditudalako, baina txikia nintzenean, ba, trentza berriak nituen, jolin, eta klasera joateko ia beldurra, a ber, ez zen violentzia, baina, bueno, agian, gero eztabaidatuko dugu ea violentzia den ala ez, baina ez zen violentzia, baina ez zen, jo, ile berria dekot, irakaslea ja egingo ditu, broma edo txantxa batzuk, tal, eta ja sentitzen zara, pues ezberdina. Eta zu, agian, zu zaude zure etxean, zure ama egiten dizu zure ilea, eta zu zaude superpozik eta superguapa sentitzen zara, eta gero ja eskolara joatean, ja ez zara guapa sentitzen, ja sentitzen zara, ba, baztertuta, sentitzen zara, ba, ezberdina. Ta nire ustez, hori agian bai da violentzia. Agian bai da violentzia, azkenean ume bat zara, ke, 10 urterekin eta zu hori nola osea, hori nola gestionatuko duzu? Osea, azkenean erramintak emozionalak ere, ez dituzu 10 urterekin. Eta ezberdina sentitzen zara, eta azkenean, ba, zu, uf, hori arrazakeria da. Eta hori da, ia bueno, sistematiko, ez da sistematikoa, baina jolin, irakaslea da. Eta ez dira ez da nire kideak, dira irakaslea. Eta orduan jolin eta irakaslea da, zu babestu behar duzu, zaituna, ez da? Baina gero... Hola esan beharko litzake bai, ez? Bai, igual falta da hori, kontzientzia antiarrazista, askotan gelditzen ga, ni ez naiz arrazista, ez? Eta zu, baina igual ez da nahikoa, ez? Salto bat eman behar duzu eta antiarrazista izan behar zara, horretarako lehenengo gauza arrazakeria dagoela onartu, ez? Eta lehen komentatzen zenuen, ez? Askotan igual euskaldunak ero, historikoki be bai, zapalkuntza bat bizi izan daben, gizarte bat izan da. Askotan igual sentitzen da, bueno, ero pentsatzen da beran burua empatia hori daukala, zapalduta dauken beste batzuekiko, ez? Askotan, ba, bueno, antiarrazakerian ari diren uste horrekin dabiltza, ez? Baina ze uste, ze gabezi ikusten duzu, ez? Jo, ba, justo zuk super ondo azaldu duzu. Osea, azkenean, zu Euskal Herria herri zapaldua izan da, ba, pentsatzen dugu, ba, empatia hori dugula, tal, baina ez ez gara kontziente, ez, eza, empatia ez da nahikoa. Zuk ulertu ahal duzu edo, empatia sentitu ahal duzu, baina borrokatu behar duzu, haserre egon behar zara. Nik egunero, nik ikaslea naiz, osea, eta ni unibertsitatean egunero ikusten ditut ikasleak, eta ikasle, Antolakuntzak, bueno, ez dira, bueno, ikasle elkarteak eta guzti, ba, bere eskubidea, bere eskubideengatik, ba, borrokatzen, eta ni, ba, super pozik eta super jolin. Baina eske badaude ikasle arrazalizatuak ere, eta beraien borrokak ez du inork egiten. Eta nire ustez hori da falta zaiguna hemen Euskal Herrian. Ulertzea, bueno, uler dezakegu, baina borrokatu, haserre egon, reibindikatu, osea, jolin, azkenean herri zapaldua izan da izan al zara ere zapaltzen duena, zapaltzaile. Hori da, bai, oin be justo martxoak 8 izan da orain dela gutxi, ez? Eta askotan, ba, kolektibo arrazializatu feministei ero, ba, bueno, esaten diete, ez? Ba, feminismo hori banatzen ari zaretela, ala beste. Jo, baina Ba, hor esaten zenuana, ez? Azkenean be bai emakumeak eren txuritasunetik, eren osea, eren logikatik ero ari dira borrokatzen, ez? Baina agian falta zaie besteen ahotsa hori gehitzea, ez? Ero gehitzea borroka horretan, ez? Bai, justo, ze eske, nik entzuten dudan eta egiten dudan analogia beti berbera da, eta zen, hemen, Europan bazeudeten, ba, borrokatzen, ba, bozkatzeko, eskubideagatik, eta hori, ba, super ondo tal, baina eske era berean, emakumeak emakume beltzak eta arrazalizatuak esklabizatuta, zeneuzkaten. Beraz, osea, zein da, osea, dualitate hori da, feminismoan dagoen, osea, feminismoan dagoen, arazorik handiena nire ustez. Ze eske azkenean, empatia falta, ulerkea, osea, eta gero, mezu hori da, feminismoa banatzen ari garela, ez, eske inoiz ez gara batuak egon. Eta munduko emakume guztiak batzeko, munduko emakume guztien perspektiba, sentimenduak, istorioa, kultura, batu behar ditugu. Eta hori, nahiz eta nik ulertzen dut super zaila dela, eta azkenean inoiz ezin dituzu, ba, pentsamendu guztiak eta borroka guztiak borrokatu, baina jolin, nire ustez inoiz ez gara batuak egon, eta egon behar gara. Bueno, Meri, nik, bueno, zu Bilbokoa za, ez? Bai, bilbotarra. Eta, bueno, nik San Francisco, ba, gutxitan noia gara, eta beti, bueno, ikusi dugu horre movimento pila bat, jentian, arazora dago, jente Bilbotara, jentian beti gara. Bai, ba, ber, auzo horretan ero daren, bueno, arazoak ero gertatzen dian istiluak, ero pertsona bilbotarren eta etorkinen artean hor ze egoera dago, ez? Uf, ze egoera dago, ba, jo, ez dakit, a ber, nire ustez, eta hori, hau, nik da leku hori normalian dago, hiriburua guztiak, ez? Parisen jun bai dago hor, zelan da, Chateau Rouge. Chateau Rouge be bai, han Bai, osea, bai. Baina nola, osea, zer, osea, azkenean hiri guztietan dagoela auzo problematiko bat edo, bai. A ber, ba bai, baina nire ustez, San Franciscon dagoen, delinkuentzia eta hori ez da, arrazari buruzkoa, baizik eta pobrezarekin lotua. Pobreziarekin lotua. Osea, San Francisco bildu zenean, uste dut, 20. mendean edo, San Francisco bildu zenean, nahiz, osea, pertsona migratzaileak, heldu baino lehen, ja bazen, auzo nahiko problematiko, pues azkenean, justo hemen, bueno, ez, Euskal Herrian ez, baina justo, Espainia guztian gertatu zen, ia epidemia bat, jo, nola zen, drogekin, la generación perdida, bai, adikzioarekin, la generación perdida, eta San Francisco bazen ere, ba, barrio, osea, auzo nahiko problematikoa, eta pobreziarekin lotuta dago, ez arrazarekin. Azkenean, jolin, eske arraza, bueno, arraza, bueno,. Leku guztietako pertsonak Bilbora datoz, eske, ba, lan egiteko, bizitza bilatzeko, eta bai, beti, pues, ba, gizarte guztietan badaude delinkuenteak, eta zer, osea, zer egin behar dugu? Osea, azkenean, badirudi que la única delincuencia que nos importa da azkenean pertsona arrazalizatuena. Eta ez pertsona txuriena, eta pertsona aberatzen delinkuentzia, politikoen delinkuentzia, bakarrik pobrea eta arrazalizatua izan behar zara zuen delitua garrantzia izateko. Hola da guztiz. Baina hori gertatzen da azkenean prentsa, osea, egiten daben irakurketa guztiarena, ez, oraintxe be bai dabizte, Valentziako presidentiak be bai, orain dabil itxen aste honetan pila bat deklarazio, eta zantzugabeko gauzak, ez? Osea, zantzugabeko gauzak, eta gainera hori politika egiten, ba, kolektibo hauekiko ba hori, ba haserrea ero eragiteko jendeangan, ez? Eta azkenean hor kriston kaltea dauka egunerokotasunean. Eta askotan igual, ba, askotan komentau izan dugu, ez? Ba, Mamadou herri txikietan egon izan da, ez? Ba, Etxeberri, Bergaran, eta igual berak bizi izan daben esperientziak ez dauka zerikusirik, ba igual, San Franciscon hasi ero bizi dan migrante batekin, ez? Baina hori, ba, beti askotan igual herrixetan bizi dian batzuk, ba, igual, enfoke hori galdu egiten dabe, ez? Egia da, ba, igual, persekuzio polizialak eta beste, ba, igual herrixan ez diela hain ohikoak, baina bueno, behintzat aukitzen nuen esperientzia ba, bastante gogorra ertzainarekin, be bai, mobil baten desagerketaren bueltan, ez? Eta hor be ikusi genuen desberdintasun hori, ez? Zela de repente, mama urtetzen da taberna batetik, eta hiru ero lau auto polizia, eta eman mobila, eta ze mobil, osea, zer zabiltze, eta Bergaran bertan, ez? Berak zenbat Nire herrian gainera, osea. 17 urte Bergaran bizitzen, beste, eta argitu zan, eta gisa zan, herrian babesa, Bergararen babesa sentituko genuen egun momentu horretan, ez? Azkenean oso pertsona ezaguna da, baina zer gertatuko litzaioke beste pertsona bat etorri berria izan bazan, ez? Ero beste jatorri bat, ze igual jatorri senegaldarra Bergaran nahiko ondo dago jasota, ez? Baina zer gertatuko litzaioke pertsona horrek jatorriz marokoarra izango balitz, ez? Eske gaur egun Eta, ostra, gu hor mugitu ginen, egon ginen be bai ertzainan gure haserrea adierazten, uste dut importantea dela be bai haserre hori adieraztea, eta hor dago bai beste adibide bat, ez? Arrazakeri instituzionala. Nik argi daukat esango banu, pertsona batek, ba, noan kafeterixan, eta pertsona txuri batek, lapurtu dit mobila, nahiz eta nik detaile guztiak eman, ez dut uste, lau patruila urtengo zirenik horren bila, esango dute, bueno, ba, zelako zorte txarra agertzen bada, deituko dizugu. Seguramente, baina esango zen pertsona beltz bada, egia se mobiliza, dana, ez? Orduan, ba, bueno. Ba, oso tristia da, eta hori da, azkenean ikusten ez dan arrazakeria, ez? Bai, ikusten Eta bizitzen debena. Eta bueno, eta ze pasatzen da, nik uste dala be bai beste gai eta arabia dana gaur mahai gainera, ze gertatzen da pertsona txuri bati esaten doskuenean, jo, ba, esan dozun hori, ero egin dozun hori, arrazista da, ez? Zela jokatzen dau pertsona txuri batek, ze joera dauzka. Zela jokatzen dute? Ze, gu dugu ni be bai, ez? Han duzue. Bai, zela jokatzen duzue? Bai. Nik azalduko dizut. Lehenik eta behin, ¿qué dices? Ni arrazista? ¿Qué va? ¿Qué va? Hori da beti, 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 lehenengo erreakzioa. Zergatik? Hauzkortasun zuria. Hauzkortasun zuria. Ez, eske pertsona txuriek ez duzue nahi onartu arrazismoa eta arrazakeria, batzuri, ze, osea, a ber, ea hitzak aurkitzen ditudan. Nire ustez, txuritasuna arrazakeriaren, Oinarria. Oinarria da. Hori da, arrazakeriaren oinarria da eta arrazakeriarekin superlotuta dago. Ze eske, kolonialismo baino lehen, Espainiarrak adibidez, ez ziren ia txuriak konsideratzen. Ziren, pues eske hemen kriston mezcla izan da beti, osea, Afrikatik zenbat kilometrotara gaude, osea, eske, claro, hemen gara superarrazistak, baina Afrikatik zenbat kilometrotara zaude. Eta gero oporretan a Tánger, tal, baina gero pertsona, osea, gero hemen pertsona arrazalizatu bat esaten badizu, oie, zuk, bueno, eske ez pertsona arrazalizatu bat, baina esaten badizu, oie, arrazista zara, eta lehenengo erreakzioa beti, ke ba, ke ba, ke ba, ke ba, zergatik? Zergatik ezin zara arrazista izan? Osea, eske azkenean, txuria izatea, nire ustez, txuria bazara, momenturen batean arrazista izango zara. Claro. Eske lotuta daude biak, beraz, onartu, own it, eta esan, bai, zer egin dut, zelan konpondu dezaket, zer egin Eta lehenengo barkamena eskatu igual, ez? Barkamena, eske pila bat gauza egin ditzakezue, eta ez, beti da, ke ba? Ke ba, nik ez naiz arrazista, nik ez da, ez, kriston lan egin, nik ez naiz arrazista, jolin, ba, agian bai zara arrazista. Lamintxe horrek beran showan komentatzen dauelako simil bat, esaten dau, jo, zu autobusean zoiazela, autobus gidariak frenatzen badu eta zuk golpe bat ematen badiozu aurrekoari, zein da urtetzen zaizuna? Barkatu, ez? Barkatu. Orduan, zergaitxik kostatzen zaizu hainbeste txuriei, ez? Edo kostatzen zaigu, esaten duzuten, jo, ba, esan duzun hori igual, ai, Osea, ostra, ba, barkatu, eta ba, jo, ba, ez dut sekula hori pentsau, eh? Osea, nik be igarri izan dut, ez? Nik azkenean be bai, ibilbidetxo bat hasi dut antiarrazakeri honetan, ez? Ba, nere privilegiotik, azkenean arrazakeria zuzenki ez dut bizitzen, baina, bueno, nik ama bezala badaukat ardura bat hor formakuntza bat egiteko, ez, arrazakeriaren aurka. Eta gertatu izan zait, ez? Ba, lagunekin, ezagunekin, ero komentatze orduan, seinalatze horretan, ez? Jo, ba, egin duzun hori, ero bialdu duzun mezu hori, ba, arrazista da. Eta hauskortasun txuri hori oso agerian ikusi, ez? Ero, ba, ke ba, ero, jo, ba, ke piel más fina, ero, orduan ze ezin da ezer esan, hori beti esan dugu horrela. Ezin da ezer esan, ezin da ezer esan. Ero bizitza guztian esan da horrela, eta orain horrek inportantzia dauka, ero azkenean minimizatzea, ez? Ze kolektibo razializatuak adierazten ari den min hori, ez? Ero ze kalte, ero hori horrek badaukala jatorri bat, historia bat, ez dala, osea, atzetik datorren gauza bat dala, eta sama motxila handi bat daukazula, eta zu gainera seguramente ausartzeko esateko, niri kostatzen ja batzutan, ez? Eta txuria naiz, ez? Bai. Eta privilegiotik be kostatzen jat esatia, jo, ba, hau, ba, imagino pertsona beltz batentzat, imaginatzen dut esatia, ez, jo, ahotsa altxatzea, ez? Ero Moja Jerejuk be esan zan behin oso gauza deigarrixa, ez? Afaltzen zerela, unibertsitateko lagunekin, dana txurixak zirela, eta, ba, lagun batek komentario arrazista bat egin zebala, ez? Eta de repente, kriston isiltasuna sortu zala, danak berai begira, como itxoin zen, berak zerbait esateko, ez? Eta jo, ba, igual gu badaukagu hor be bai ardura bat, ez? Nahiz eta guri zuzenki ez eragin, baina hemen bai ondoan dagoen pertsona bati bai ari da eragiten. Orduan, ez itxoin, pertsona gainera daukan sama gainean, eta gainera espero berak izatea, generatzeko mal rollo hori, ez? Edo Claro, ze mal rolloa sortzen da. Ez, super ondo azaldu duzu, super ondo azaldu duzu. Beti da, jolin, super, nik, a ber, arrazakeria, guztion arazoa da. Ez da bakarrik pertsona arrazalizatuen arazoa, guztion arazoa da. Batez ere pertsona txurien arazoa da. Beraz, adibidez, gu unibertsitateko lagunekin bagaude eta 10 bagara eta pertsona batek, zeo zer arrazistak esaten badu, zergatik nik izan behar naiz zeo zer esaten duena? Ez que nik egunero, hori bai bizitzen dudana, benetan, osea, egunero da, ba, ea Bori zer esaten duen. Ba ez, zuk zeo zer esan, nire laguna zara, ezagutzen nauzu, suposatzen da arrazista ez zarela eta antirrazista zarela, zergatik beti, osea, itxaron ban ea Bori zer esaten duen. Zergatik? Ze eske zuk ere badaukazu, aho bat. Eta ahotsa. Eta gainera nire ustez, borroka antiarrazistan, pertsona txurien ahotsa botere asko du. Beraz, eta gainera hauskotartzun zuriagatik, errezagoa da pertsona txuri batek, beste pertsona txuri bati entzutea eta bere mezua, ulertzea eta barreratzea, Ba, pertsona beltza, Beltz batek. ¿Sabes? O sea, Ez behar, esan, hola izan beharko gainera. Ja, ez, osea, ez no tiene que ser así, baina, baina holan da. Ni orain hasi naiz ja ulertu gauzak hori, ez, rasistak eta hori, porque nik hemen nere bizi guztie hemen Euskal Herrian, bueno, herri txiki baten bizi naiz, Markinan etxe berri, eta gero hemen Bergara, ez, eta beti sentitzen dute nere etxean nago, eh? Baina, bueno, orain ja, boz, hasi naiz ulertu desberdinak jentian Realitatea. Realitatea eta ja, ba, hori, ez, baina Eta aita zarenetik igual be bai, ez? Hori da. Beste gauza bat, zeratu jo, ba, igual nik ja bizi izan dudan guztiagatik hau, ba, ez dozta eragiten hainbeste, baina nire seme alabak ez dut nahi hau bizitzea, ez? Nahiz eta zuri ez afektatu. Jo, ba, adibidez nire kasuan, ba, nik ulertzen zaitut, ez azkenean, ba, nik, pues, familia super ona izan dut, lagunak, ba, nahiko onak, a ber, azkenean, desinformazioa eta hori, baina lagunak nahiko onak, eskolan, ba, arrazakeria, baina eske bizi osea, horrelako gauzak bizi izan ditudanean, ez nituen ulertzen, eta ez nuen ulertzen hori arrazakeria zela, osea, nik, sentimendua, ba, bai, ba, jorin bazterta sentitzen naz, ez dut sentitzen naz, baina no. Ze azkenean ume txikia zara eta ez duzu ulertzen, eta gero nagusiagoan, gero, osea, prozesatzen dute, barneratzen duzu, eta pentsatzen duzu, eta dizen, jo, honek ez dago ondo, honek ez da, eta gero zuen zirkulo, osea, betidanik egon bazara, ba, eskola batean, zirkulo batean, eta za, eta zu zara, como la negra de allí, eta la que aguantan, ze eske bestela adibidez zurekin ez dira arrazistak eta zuekin ez dizute zer egiten, baina gero pertsona arabiar batekin bai, eta pertsona latino batekin bai, eta beste pertsona beltz batekin bai, eta ea ezagutzen duzun pertsona beltz hori eta jolin, azkenean da, pues, jolin, nahiz eta zuek nirekin ba ondo egotea edo toleratzea, ze eske azkenean ez da zelebratzea, osea, ez da ospatzea, onartzea, borrokatzea, eta da onartzea, toleratzea, osea, nire ustez. Eta gero, ba, giro horretik ateratzen zarenean, ja, jolin, ja pentsatzen duzu, ostia. Ja. Ostia, sabes? Eta zeo zer egin behar dugu, eta erderak egiten ez duen beste pertsona beltza bati, nola sentatuko litzaioke, ba, honek bizitzea, euskera egiten ez duen pertsona beltz bati, osea, pertsona beltz batek nola sentitzen da Euskal Herrian, eta horrelako gauzak, osea, azkenean, gu, osea, ni hemen, ni azkenean, ba, hemendik, osea, Bilbora, ni Bilbora super txikia nintzenean heldu nintzen, beraz, nik, ezagutzen dudan guztia, ba, Bilbo da, ba, nire hiria, nire eskola, nire lagunak, eta azkenean, inork ez, ezin dizan, bilbotarra ez naizela, edo euskalduna ez naizela, ba, a ber, jaso dut, horrelako komentarioa jaso ditut, baina azkenean da, jo, te estás delatando. Baina bai. Goaz zara eta, ah, euskaraz dakizu, ah, beste ez, ba holako galdera gainera bikoitz, ah, baina orduan zergatik zara beltza, ez? Bai, ez, galdera benetan, osea, benetako galdera da, baina zergatik zara beltza? Hori da benetako galdera. Baina bai. Jo, ba, giro horretik ateratzean, ba, bai. Arrazakeria, encima te pega de golpe. Golpe handiz ikusten duzu, jolin. Jo, eta gero eta gainera batzutan hori esaten dozunean, ez, arrazakeria eta beste, azkenean minduta sentitzen dan hori, zu zure mina zabiz partekatzen, lortu duzun, bueno, resistentzia hori garatzen joan za, ez? Daukazu ja, sentitzen duzu poteretsu sentitzen zara, esateko beitu hori arrazista da, beste. Eta zela askotan be, nik hori bizi izan du be bai, ez? Nere borroka honetan, zela azkenean beste pertsona txuri hori sentitzen da minduta gainera, eta incluso haserretu, ero gainera ni izan naizela mindu duen hori, ez? Bai, Hori gertatzen da ere. Ez que ezin dut ulertu, benetan, eh? Osea, egunero flipatzen dut, nik, ez que flipatzen dut, ez que azkenean, tío, osea, zuk izan zara arrazista, eta gero zu zara, Minduta zaudena. minduta. Zergatik? Osea, eta hori da, jo, erreflexio falta, empatia falta, ze eske azkenean ez da erraza, zuk salaketak egitea, eta ez da erraza zuk, ba, mal rolloa sortzen duena. Ba, deseroso sentitzen zarena, eta gero, jolin, arrazakeriari buruz egiteko, eta boteretsua, ez dakit, bueno, bai, boteretsua sentitzeko, hori prozesu bat da, eta nik orain, osea, duela 2 urte, esan nuen, ba, arrazakeria borrokatuko dut, eta erabaki hori hartu nuen, baina eske izan dira, 18 urte de pentsatzen eta txarto sentitzen eta ulertzen, osea, azkenean da, prozesu superhandia eta ez da erraza antiarrazista izan, eta ez da erraza aktivista izatea, eta ez da erraza, salaketak egiten. Ez gero zuk aurpegia zara, eta gero, zuk, mal rolloa sortzen dozu, eta ez da erraza, eta gainera egiten dizut, osea, komentario bat, eske nik beti esaten dut, antiarrazistak eta aktivistak, superonak gara. Osea, superonak gara, nahi duguna, osea, guk azkenean, nahi duguna, ba, bakea delako, gure eskubideak, justizia soziala, ez? Justizia soziala, baina eske benetako justizia nahi badugu, asko aldatu behar da honek. Ez que, eta privilegio asko galdu behar ditugu claro, batzuk. Privilegio asko galdu behar ditugu, eta sistema guztia, apurtzen da. Aktivistak eta pertsona arrazalizatuak, benetako justizia, bilatzen badugu. Osea, azkenean, guk bagaude hemen, ba, gure mezua, ba, helarazten, eta gure osea, azkenean, ba, gure kultura, ba, partekatzen, eta bakea bilatzen, eta jolin, azkenean gure eskubideak errespetatzeko, borrokatzen. Baina azkenean, benetako justizia bilatzen badugu, auzitegietan adibidez, eta jolin, osea, nola izango litzateke, osea, gizarte euskalduna eta espainiarra? Ze eske azkenean, jo, justo zuk esan zuena de Mazoni buruz, eske ez dut bere izena esan nahi. Berak horrelako mezuak esaten baditu, horrelako mezuak, ba, eragina dutelako. Bestela osea, ez joke horrelako komentarioak eta horrelako mezuak, zabaldu. Ta mikroa jartzen diote gainera. Ta mikroa jartzen diote. Zabaltzeko mezu horiek, ez? Ulergaitza da. Ta gainera justo, Valentzian gertatu zen dana, justo eske ikusi zen pertsona arrazalizatuek, duten, kalitatea, eta pertsona arrazalizatuen duten kalitatea, eta hori honek zergatik esaten dut, azkenean pertsona guztiak daukagu kalitate humana eta azkenean solidari-, sabes? Empatia, eta hori komunitate zentzua igual indartsuagoa da zuen komunitatetan, ez? Hemen gizarte txurian baino komunitatea ero komunitatearekiko konpromiso hori handiagoa da. Baina batez ere jakinda Valentzian nahiko arrazistak direla eta Valentzian superarrazistak zarete eta Espainiako leku guztietatik joan dira Valentziara, pertsona arrazalizatuak zuei laguntzera. Eta zuen presidentea partidu... Mira, ez que ez dut esango. Ez dut esango. Gure, aktivista zak, eta, bueno, Bilbon, bizi urte asko, ze ikusi duzu gaur egun rasismo gori... Ze falta da, ez? Bai, hori da, ez? Hori amaitzeko ero zer mezu botako zenuen, ero ze aldarrikatzen duzu? Ai, ez dakit, ba, jolin, kontziente izatea, borrokatzea, ze azkenean gure ahotsa entzun behar da, nahi eta ez, kriston boterea daukagu, ta batez ere gu gazteok, kriston boterea daukagu, mobilizatzen diren gazteei esan nahi diet, beste pertsona hain privilegiatuei buruz pentsatzea pixka bat. Ez, osea, nik ez, osea, ez zigor moduan eta ez, atake moduan, baina batez ere, ba, pentsatzeko eta, jolin, ariketari, osea, pentsatzeko ariketa hori egitea, eta, jolin, lan pila bat geratzen zaigu, azkenean, arrazismoa gero eta gehiagora doa. Zoritxarrez, justo atera zen, argitaratu zen, uste dut, bi egun, osea, bi egun edo bi aste, edo bi aste, Bai, pasa dan bi aste, pasa dan 2 aste, jolin, gertatu zena zen, argitaratu zuten estudio bat, zela Espainian arrazakeria, osea, gizarte espainiarra lehen baino askoz arrazistagoa dela. Eta hori egia da, ze eske azkenean gu bizitzen, osea, lan, osea, giro honetan lan egiten dugunak bizitzen ari gara hori. Osea, gero eta, osea, gizarte, bai espainola eta bai euskalduna gero eta arrazistagoa dela. Eta zergatik? Osea, zergatik, ze eske gero eta pertsona gehiago, gero eta pertsona arrazializatu gehiago ditugu gure ingurunean, errealitate gehiago, jolin, eta zergatik, gure gizartea lehen baino arrazistagoak gara. Oraindik lan pila bat geratzen zaigu eta ez desanimatu, ze eske azkenean kamino, osea, bide honek da super neketsua, super nekagarria, energia asko galtzen da. Bueno, Baina ez neka. Gaur egun, bueno, mezu asko jentean dabil botatzen Instagram o Sare sozialak behar. Bai, sare sozialetatik. Bai, horrekin nik uste dut ja, Bai, kontran eta alde. Hori da, zer modu Kontran eta aldez. Bai. Bai, osea, azkenean hori, osea, da altavoz bat, bai arrazista horientzat, baina baita antiarrazistentzat. Igual lehen antiarrazisten ahotza zailagoa zan zabaltzia, ez? Oin bente sare sozialak hori be aukera hori ematen da, ez? Zuen ahotza be bai era batean be zabaltzeko eta bueno, ba pixkana pixkanaka, dankan dankan, ba ber guztiontzako mundu justu haua lortzen dugun. Hori da. Ba, eskerrik asko. Bueno, halaxe ere bukatuko dugu, eta mezu bat daukazu hori bialdu. Hori azken mezu bat hola. Azken mezu bat. Ai, ez da. Bai. Ero zure ametsa, ero. Nire ametsa, ba gizarte osea, gizarte antiarrazista eraikitzea da nire ametsa. Denok elkarrekin pakegaz bizitzea. Eta ez, eutsi gogor. Pertsona arrazalizatuei eta aktibistei eutsi gogor, eta orain, da, osea, momentua da orain, orain egin behar dugu lan, orain egon behar gara a tope, eta reibindikatzeko momentua da orain, eta eutsi gogor. Osea, ez utzi azkenean, pentsamenduak, eta ez eske azkenean supererraza da esatea, ba, ez dut ez dut ezer aldatuko, eta azkenean, ba, ez dut ez, borrokatu, jarraitu borrokatzen, eta animo. Ba, eskerrik asko, Bori. Zuei, zuei. Eskerrik asko, Bori, eskerrik asko, Eli, eta, bueno, eskerrik asko teknikari, eta, bueno, hurrengo arte. Hurrengora arte. Hori da, eskerrik Agur, asko, agur, bai. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak.